Guardion, hemen dago eta kitxo Euskara Elkartea, Euskaraz primeran kanpainarekin, aurten bebai, merkealdien azokara etorri gara. Euskaraz primeran kanpaina indala 6 urte sortu zeban eta kitxo Euskara Elkarteak, dendari eta merkatari zen artean euskararen erabilera sustatzeko. Aurten bebai, alderdi pixkat ludikua edo, alderdi serio batekin nahaztu dugu eta jendiari eskaintzen dutzen dinamika ero da, alde batetikan letra sopa edo izki sopa honetan Ibarko den izenak topa behar ditxue, edo kasu honetan erosketekin zerikusia daken berbak, beherapen, denda, eros eta lakuak. Eta behin hau bete eta gero, eskatzeu, kuaderno honetan, bakoitzak beran konpromiso etxua edo idazteko, ezta? Konpromiso txikisak izan lekeiz, bakoitzak beran neurrira, euskeraz gehiago hitz egingo dut, euskeraz gehiago erakurriko dut. Eta gero, sosketa itzen dugu urtero moduan Eibar Merkatalgune irekiak emoten dau 100 euroko erosketa txartela, eta sosketa hori egingo dugu hurrengo baritxakoan eguardi izan. Eta behin hori da nahi da gero, euskeraz primeraneko poltza banatzen dutzeu, parte hartzen da benei. Eta esan, bizarratzaldian egongo garala berritu hemen, atzaldeko 5:00 7:00 arte gutxi gora bera, eta ostiral goizean bai. Eta animau jendiari, ona etortzea eta etortzera, eta gero, dendetara goia zenian, edo tabernetara goia zenian, behintzat, lehengo berba hori euskeraz izan dadila, ezta? Eta gero, bakoitzan neurrizan arabera, elkarrizketa horiek jongo dira elebidun, edo sorte pizkarekin euskera utzian, eta azkenean gogua jarri eskero gauza asko lortu lehike.